Datorren azaroaren bostean, Zoom plataformaren bitartez, alboan fundazioak Inequality WebQuest bi edizioa ospatuko du. Hausnarketa jarduera bat da, ekipoen arteko lehiaketa formatuan. Helburua galdera batzuk erantzutea da, guk eskuratuko dizkizuegun baliabideetaz eta zuen lagunen laguntzaz baliatuz. Galderen edukiak, genero, desberdinkeria eta genero rol eta estereotipoen ingurukoak izango dira, eta euskaraz, gaztelaniaz, zein ingelesez erantzun ahal izango dituzu. Modu divertigarri eta jolasgarri batean, hausnarketa eta teknologi berriak bateratzeko proposamen online bat eskaintzen dizugu. Apuntatuko zara? Doainik da! Eman ezazu izena doainik zure taldearekin eta lehi ezazu beste ekipo batzuekin. Taldeetan, 14-25 urte bitarteko 4-6 pertsonek hartu dezakete parte. Zariak daude talde irabazleentzat. Eman izena, leku mugatuak daude. Zure taldea inskribatu edo informazio gehiago eskuratzeko, sartu gure webunean edukalboan.org.